Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasunen bidea. Entzun dezagun jaunaren entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizia. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. zenideok, San Francisco Sales Gozaina eta Eliz irakaslearen oroipena egiten dugu gaur. Bere eskutan hartzen gea, santu handionen eskuetan, 1567an jaiozan, Saboian, apaiz ordenatu, gotzai egin zuten, Ginebrako gotzai, eta dudarikan gabe fruitu ugari eman zitun. Bere idazkiekin, bere predikazioekin, baita ere Trentoko kontzilioan parte hartu zuen, eta influentzia handia izan zuen, batez ere laikoen importantzia azpimarratzeko elizan, eta idazki importanteak ere idatzi zituen elizarako gelditu direnak, historian gelditu direnak. 1622an hil zen, eta urtarrilaren 24an, naiz da abenduan hil, 24an urtarrilean izan zen lurperatua. Eta horregaitik ospatzen dugu gaurko egunarekin bere oroipena, bere eguna. Apaltasunez, orain presta gaitezen Eukaristia ospatzeko, santu honen eskuetan jarriz, eta eskatu diezaiogun Jangoikoari barkamena. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, gizakiak salbatzeko denen zerbitzari egin zenuen gauza guztietan Francisco Gotzain santua. Egizuarren ager dezagula guk ere beti, ark bezala, zure maitasunaren gozoa geure zeniden zerbitzuan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Samuel bigarren liburutik. Egun haietan, Israelgo leinu guztiek Hebronera, Daviden gana etorri eta esan zioten. Zeure odolekoa gaituzu, lehenago ere, Saul gure errege zenean, zuk gidatzen zenituen Israelen joan etorriak. Gainera, zuri esan adizu jaunak,
zeuk gidatuko duzu nere herri Israel, eta zeu izango zara Israel darren agintaria. Etorri ziren beraz Israel darren buruzagi guztiak David erregea gana, Hebronera, eta honek hitzarmena egin zuen haiekin Hebronen jaunaren aurrean. Eta haiek Israelgo errege gantzutu zuten. 30 urte zituen Davidek errege izaten hasi zenean, eta 40 urtez izan zen errege. Hebronen 7 urte eta erdiz izan zen Judako errege, eta Jerusalemen 33 urtez Israel osoko eta Judako errege. Erregeak berekin zituen gizon guztiekin Jerusalemeraz jo zuen, bertan bizi ziren Jebusearren kontra. Hauek esan zioten Davidi: ez zara hemen sartuko, itsuak eta errenak aski izango dira zuri eusteko. David ez zela inola erean sartuko esan nahi zuten. Hala ere, jabetu egin zen David Siongo gotorlekuaz, gero Daviden hiria deituko zutenaz. David gero eta indartsuagoa egiten ari zen, eta jauna algustiduna berekin zuen. Jaunak esana. Berekin izango ditu nere leialtasuna eta maitasuna. Berekin izango ditu nere leialtasuna eta maitasuna. Ikuskaritan hitz egin zenien beinola zeure fededunei. Koroa ezarri diot indartsu bati, herriko gazte bat goratu dut tronura. Berekin izango ditu nere leialtasuna eta maitasuna. David neure zerbitzaria aurkitu dut, eta neure olio santuaz gantzutu. Nere eskuak sendo dio eutxiko, nere besoak indartsu du egingo. Berekin izango ditu nere leialtasuna eta maitasuna. Berekin izango ditu nere leialtasuna eta maitasuna. Garaile aterako da nere izenean. Itsasoraino zabalduko dut haren aginpidea, ibaietaraino haren agintea. Berekin izango ditu nere leialtasuna eta maitasuna. Aleluia, aleluia, aleluia. Kristo Jesus gure salbatzaileak, eriotza ezereztu du, eta bizia argitu berri honaren bidez. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jerusalendik jaitsitako lege maisuek hau zioten Jesusi buruz. Beltzebul dauka honek barruan, eta deabruen buruzagiaren indarrez botatzen ditu honek deabruak. Jesusek beregana deitu eta parabola hauen bidez hitz egin zien. Nola bota dezake Satanasek Satanas? Bere baitan zatituri dagoen erreinuak ezin du iraun.
bere baitan zatituri dagoen familiak ezin du iraun. Era berean, Satanasek ere bere buruaren aurka jaiki eta zatiturik baldin badago ezin du iraun, harenak egin du. Ez daiteke inor sartu indartzu baten etxean lapurretara aldez aurretik ura lotzen ez badu. Orduan bai, harrapa ditzake haren etxeko ondazunak. Benetan diotzuet, dena barkatuko die Jainkoak gizakiei, pekatuak eta esan litzaketen birao guztiak, baina Espiritu Santuaren aurka birao egiten duenak ez du sekula barkamenik izango, errudun izango da betiko. Espiritu gaiztoa zeukala ziotenei erantzun zien hau. Jaunak esana, gaur Jesusek Farisearrekin eta judutar maisuekin zeukan zeukan elkarrizketa hoietan eta disputa hoietan, gaur bukatzen du gaurko evangelioak esanez, esaldi oso misteriotsua, baino eta dudarikan gabe bere refleksioa sortzen duena gure baitan, ez? Baina, esaten duenean, ez? Baina Espiritu Santuaren aurka birao egiten duenak ez du sekula barkamenik izango, errudun izango da betiko. Zer da hau Espiritu Santuaren aurkako pekatu hau? Konturatu behar gea, Jainkoa ahal guztiduna dela. Jainkoa horregaitik handa, Jainkoa ahal guztiduna dela. Berak dendena lortu dezake, berak dendena egin dezake, bere eskutan dendena dago. Baina badirudi, kasu hontan zerbait ezin dezakela egin. Hau da, Espiritu Santuaren kontra dijoanari barkatu. Horrek zer esan nahi du? Zein da hor gakoa? Bai, hala da. Hau da, Jainkoak dendena barkatu dezake. Ez dago ezer barkatu ezin dezakeenik, ez dago ezer soluzionatu dezakeenik, ez dago, hau da, guk bizitzan askotan arazo asko ikusten ditugu gure inguruan, hainbat problema, egin ditzazkegu ez dakiz zer pekatu, eta konturatu behar gea, Jainkoak guzti hori soluzionatu dezakeela, barkatu dezakeela, Jainkoak dendena barkatu dezake, gauzarik txarrena ere, baina zer da beraz Espiritu Santuaren aurkako pekatu hori? Justu Jainkoaren barkamen hori ez jasotzea. Jainkoaren barkamen hori gure bizitzan geure bihotza iztea barkamen horri. Hori da Espiritu Santuaren kontrako pekatu hori, ez? Jainkoak barkatzea nahi gaitu, ematea nahi digu bere zorion hori, baino guk gure bihotza eta iztea, ukatzea Jainkoari. Hori da, Espiritu Santuaren aurkako pekatua. Eta hori da gure bizitzaren misterioa eta baitere Jainkoak eman digun haunditasuna, ez? Guk askatasun hortan Jainkoari uko egin diezaiokegula. Eta Jainkoari uko egite hori da zentzugabeko zerbait. Hori gertatzen zitzaien farisearrei, ez? Esaten ziotenean Jesusi, zuk deabruak botatzen dituzu deabruaren indarrarekin. Eta hori da zerbait zentzugabea, Jesusek ere esaten die, baino nola deabruak botako ditu beste deabru batzuk bere indarrarekin. Horrek ez dauka zentzurik, deabrua ez dijoa bere kontra. Eta hori gertatzen da. Jainkoari gure bihotza, gure begiak, gure entendimendua izten diogunean, zentzugabeko gauza da. Jainkoa maitasuna da, Jainkoa egia da, Jainkoa ona da. Beraz, gure bihotza eta gure bizitza dago Jainkoa onartzeko, Jainkoa gure bihotzean jasotzeko. Beraz, Jainkoa ukatzea, Jainkoari ezetz esatea da, zentzugabekerik handiena gure bizitzan. Eta hori gertatzen da, gure bihotza gogortzen denean, ez? Askotan baitere, gure
pekatuaren ondorioz, peligrori daukagu. Gure bihotza gogortzea. Pentsatzea guk, gure bizitza, geu salbatu dezakegula. Ez degula behar, jainkoaren beharrik. Hori da, ez? Espiritu Santuaren kontrako pekatu hori. Eskatzen diogu jainkoari gure bihotza, gure bizitza zabaldu diezagula, beti eta egunero jainkoaren graziari. Hala izan dadila. Eliz elkarteak San Francisco Santua gogoratzen duen egun honetan, egin diezaizkigun eskaria jainkoari Jesus jaunaren bitartez. Aita zaindu, gotzain eta eliz hartzain guztiek bete dezatela arretaz eta Jesusen hartzain maitasunaz jainkoaren herri santuaren zerbitzurako eman dieten eginkizuna eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Politikan, gizartean, naiz ekonomian, agintea eta ardura dutenak antola ditzatela erakundeak eta egiturak denen onurako eta bereziki behar zuenen onurako eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainkoa aintzat hartu gabe bizi direnek entzun dezatela beren barne muinean gizakiak dituen galdera nagusien oihua eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure elizbarrutian eta parroki elkarteetan izan ditzagula apaiz zerbitzua onartzeko prest egongo diren bokaziodunak eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Irits dadila zugainaino otoitzanari zaizun eliz elkartearen oihua eta zuk urrikaldurik bete ezazu eskatzen dizuna Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekar dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizonen lana sortu hau segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, orain eta Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekar dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizonen lana sortu hau segingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedinkatua zu orain eta Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Espiritu Santuaren zuaz, miragarriro piztu zenuen jauna, Francisco Santuaren gogo estia. Orain eskatzen dizugu opari salbagarri honen bidez, piztu ezazu gure bihotza ere jainkozko zu berberaz, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea. Jesukristo zure seme maitearen bitartez, Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak, ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizonegina eta Virginiagandik jaioa, berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza eserestuz nagusia gertu zuen piztuera. Horregaitik aingeru eta santu guztiekin,
ere zeure ospea eta aintza goresten dugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jaungoiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure diztirak, Osana zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan jauna, guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Ignazio gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Victoria eta Maritxu. Eta hildako guztiak ere, paritzazu zeure aurpegiaren argitan. Ruki sakizkigu arren, guztio betiko bizia iritsi dezagun, goikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jangoiko aita algustidun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu tentaldian erortzen, baina tera gaitzazu gaitzetik. Tera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, gure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo,
iko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman bataz. Errege bizi baitzerak izaldi eta dietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotzea zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko. Ostian bizi zahara. Eko zaitut beti, bihotz bihotzetik. Maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik. Gurutziltzatu zaitu infernuak, eta munduak ukatu. Sagrarioan bakardadean, horri ilunpean baztertu, baina gu Jesus zumaitatea, edo hiltzea nahi dugu, edo hiltzea nahi dugu. Ostian bizi zara, gauta egunigatik, maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik. Maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik.
Egin dezagun otoitz. Jainko Algustiduna, egizu hartu dugun sakramentuaren bidez, lur honetan Frantzisko santuaren maitasuna eta onberatasuna imitatuz, haren ospea ere irits dezagula zeruetan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. edinka zaitzatela Jainko Algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Aingeru bate Mariari, dio graziaz betea, hangoiko haren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratz eta eguerditan, ama goresten zaitu